Iñaki Soto, iruindarra, urte hasieratik Gara egunkariko zuzendaria da. Aurrez, filosofian lizentziatu eta nazionalismoen etikari buruzko tesi hasi zen egiten. 2006an, Montenegrok independentzia lortu zuenean bertan izan zen. Ura izan zen bere lehen harremanak azetaritzarekin. Euskal Herrian ireki den agertoki berrian, Garak eta komunikabide orokorrean duten zeregin pedagogikoaz mintzatu zaigu Soto. Guk ildo editoriala finkatu dugu horren inguruan, eta finkatu genuen gainera gauzak hain argi ez zeudenean. Nere ustez hori balio bada eta sinesgarritasun handiagoa ematen digu, eta sinesgarritasuna da gure lanaren ardatz nagusietako bat, ez? Egia da duela bi urte egoera hau piztu duen eztabaida ez egoela gaur egun dagoen bezain argi, eta hala eta guztiz ere guk eskenatoki honen alde egin genuen. Eta eskenatoki honen alde egin genuen, sinisten genuelako eskenatoki hau positiboa zela, ez bakarri gure irakurlearen tzat, edo gure oinarri sozialaren tzat, gu sortu gintuen komunitatearen tzat, baizik eta interesgarriagoa zela eta positiboago zela euskal herritar guztientzat. Egu kasetaritza guztia politikoa dela. Eta horrekin batera ere, planteatzen genuen gure eredua dela independientea. Alegian, gure ildo editoriala politikoa da, baina ez da partidarioa. Eta zentzu horretan, askatasuna geneukan momentu horretan, erabakitzeko zer zen positiboa sobreko saldak. Sobreko saldak edaten dituztenen komunidadea sortu nahi dute. Alkoholik gabeko zerbeza baten dutenen komunidadea eraiki nahi dute. Pentsatzen dutelako hori dela bideragarritasuna bermatuko duen modua gaur egungo enpresen munduan. Ez? Gure kasuan, gu badaukagu komunidade hori. Hori komunidade hori da gu sortu gintuena. Eta sortu gintuen ez bere burua ezagutarazteko edo jakiteko existitu egiten dela, baizik eta inpakto sozial bat eukitzeko, ez. Eta gure misio horretan dagoen inpakto sozial horretan importantea da hobera egitea. Gure herriak aurrera egitea eta gure herritarrak egoera hobeago batean, geroz eta hobeago batean egotea. Horregatik hartu genuen erabakia eskenatoki horren honen alde egiteko. Nik uste dut komunikabideek arduraz jokatu behar dutela. Azkeneko bi urte hauetan, guk erabaki genuen bezala eskenatoki honen alde egitea, beste komunikabide batzuk mantendu duten ildo editoriala izan da egoera blokeatzearena. Eta mantentzea egoera bere horretan. Kasu horretan, iruditzen zait, ardura gabekeria handiak egin direla, batez ere eskenatoki honen aurka egitea ekartzen zuelako derrigor, atzera pausoak ematea. Eta egoera bortitzagoak jasatea, guztientzako kaltegarriak diren egoerak, printzipioz negatib, beraiek ere beste komunikabideek negatiboki baloratzen dituztenak, alegia editorialki hoien aurka egiten dute, baina hoiek hoien alde egin dute editorialki. Oso paradogikoa da. Alde batetik kritikatzen dute egoera horrek dauzkan ondorioak, baina beste alde batetik beraien eskenatokian egoera hori eternizatzearen alde egiten dut. Pedagogiaren auzian askotan planteatu egiten da komunikabideek pedagogia politiko hori egin beharko luketela. Baina horretarako daukaten muga bat eta da politikariek egiten dutena. Politikariek egiten dutena ez baldin bada batere pedagogikoa nekez egin dezakete beraiek bestek egiten ez duten lana. Nik uste dut egunkariek asko irabazten dutela kasetaritza egiten duten. Geroz eta prentsa gutxiago konsumitu egiten da, edo bestera batetara kontsumitu egiten da prentsa. Nola nahi eri dutzen zaitu horrendik komunikabideek badaukatela indar pedagogiko bat. Baina ez horren beste arlo politikoari lotuta, baizik eta gizartean bizitzea denari buruz, eta baita potere harremanei buruz. Gure ildo editoriala esplizitoa da. Argi dago, koincidentea dela hemen dauden aukera politiko batzuekin. Ez bakarrarekin, baina bai batzuekin. Eta antagonikoa dela beste batzuekin, ez? Baina horretaz aparte iruditzen zait, gure lan pedagogikoa gainditu egin behar dula leia politiko hutsa. Iruditzen zait, balioetan oinarritu egin behar dela eta balioiek ere badaukatela dimentsio politiko bat eta horretara jo beharko genukela. Sarri hitz egin ohi da prentsaren krisiaz. Askok hilkanpaiak ere jo izan dituzte. Teknologia berriek aldaketa kulturala eragin dutela uste du Sotok.
Kazetaritzaren balioaren devaluazioak kazetariak etxe kalte izan direla ere esan du. Krisi orokorraz aparte prentsak badu krisi partikular bat. Eta da, alde batetik negozio eredua bertan bera geratu dela, baina horrekin batera da ez dugula egin, eta plurala erabiltzen dut kakotxen artean, egin behar genuen lana. Edo utzi diogula egiten dugun lanari balioa emateari. Begia, promoziotako adibidea da errazen ulertzen, ez? Euro batengatik zu jasotzen baldin badezu 80 horriko egunkari bat, eta hor atzean dagoen guztia, kazetari horien guztien lana, inbertsio handi bat, eta bar. Baina horrekin batera jasotzen baldin badezu DVD bat, errealeko zapatilak, atletikeko forroa, pijama bat, arzaken labana, taperuare bat, eta TDT-erako sintonizadore batetarako kupoiak, euro baten trukean, ba, ze balio du kazetaritzak, ze balio du guk egiten dugun lanak, ba, oso gutxi, guk etxe kalte ibili gara urtetan. Eta horrekin batera, ez gara aurreratu zegoen erronka teknologikoari, aldaketa kulturalari. Nik uste dut jendeak askotan murriztu egiten duela aldaketa elementu teknologikoari, garapen teknologikoari eta berrikuntzei, baina nire ustez aldaketa badago gure bizimoduan. Informazioarekin daukagun harremanean eman da aldaketa sakon bat. Euro horretan ordaintzen desuna batez ere da, aurretik egin dizuten lana. Egin dizuten lan hori jerarkizatzen, ondo kontatzen, elementu pedagogiko horiek ere gaineratzen, alegia, ondo idatzita egotea, beste ikuspuntu bat ematea, ofizioak ematen dituen gauzoi guztiak, ez? Orduan, horri balioak entzen baldin badiogu eta balioa jartzen baldin badugu beste elementu batzutan, ba, gure lanaren zentzua galdu egiten da. Hala eta guztiz ere iruditzen zait Euskal Herrian badagoela politikarekin bezala, kazetaritzarekin konpromiso garrantzitsu bat. Baloratu egiten da kazetaritza lana eta baloratu egiten dira periodikoak. Uste dut beste herrialde batzuekin konparatuta egoera hobeagoan gaudela. Maiatzaren 22ko hauteskundeen ostean gara boterearen ahots bilakatu da Bilduk irabazi duen lurraldeetan. Kazetaritza boterea kontrolatzeko tresna dela uste du Sotok, baina ez duela zertan antisistema izan. Inglesez bi modu daude boterearekiko harreman hori ulertzeko. Boterea borrokatu ideia hori eta boterea berreskuratu. Eta nik beti izan naiz take the power back, berreskuratu dezagun boterearen alde. Iruditzen zait, gu ez ginela sortu boterea borrokatzeko, boterea kontzeptu bezala boterearen aurkako ikuspuntu batekin. Alegia, kazetaritzaren kode genetikoan boterearen kontrola egitea dago. Baina kontrol hori ez du zertan izan behar antisistema edo ez du zertan izan behar potere kontzeptuaren kontra. Kazetaritzak bizi duen krisiaren baitan, Gararen etorkizuneko erronkak zeintzuk diren ere azaldu digu Iñaki Sotok. Ez egonkortasun egoera honetan, oraindik ez dagoen argi dago paperaren krisia zein den, baina ez dago argi horren ondorioak zeintzuk izango diren. Nire obsesioa da kapazak izatea gara eramateko beste estadio horretara. Aurreratzea, uste dudalako benetan dauzkagula gaitasunak egoera horietara aurreratzeko, eta hori lotzea sortu gintuen komunidadearekin, komunidade hori bertebratu eta gainera zabaltzea. Ikusten dugulako Euskal Herrian badagola komunidade zabal bat, garrantzia ematen diona kazetaritzaren eta poterearen arteko harreman horri. Kultura aldaketa oso garrantzitsu bat eman egin dena, oso sakona, ez dena bakarrik teknologikoa esan bezala, eta horrek ekartzen ditu erronka handiak. Orduan, guk asmatu egin behar dugu gure txikitasunean eredu horiek zeintzuk izango diren, eta horiek izan behar dute baliogarriak jendearen gana heltzeko informazioa, baina gure ikuspuntu kritiko horretatik. Ez kontatzeko bakarrik Euskal Herri hori nolakoa den, baizik eta laguntzeko ere bere neurrian kazetaritzatik Euskal Herri berri hori hobeagoa izan dadin. Nik ez dut sinisten kazetaritza denik gertatzen dena kontatzea. Horrekin batera dago gertatu beharko litzatekena ere esatea. Eta horregatik oso garrantzi handia dauka ematen den iritzia,
eta egiten diren analisiak.